Kaixo, Unai Zamorano naiz ni, eta gaurko honetan goiko atalak lantzeko ariketak ekarri dizkizuet, bai? Beti bezala, 3 atal izango ditu, beroketa, zati nagusia eta lasaitasuna, edo estiramenduak, bale? Guazen! Bale, lehenengo ariketa, edo lehenengo estiramendua, bularra estiratuko dugu, bai? Barreta bat baldin badazute, bularra estiratu ondo. Aldaketa. Ondo. Bicepsak ere bai, gaur ere landuko ditugula bicepsak. Aldaketa. Lepoa ere bai pixka, talde batera. Bestera. Oso ondo, bale, hasiko gara. Lehenengo ariketa flexioak egingo ditugu, bai? Sorbaldaren altuera besoak, bai? Ez hemen eta ez hemen. Sorbaldaren altuera, bai? Altuena. Belaunak apoiatu gabe. Eta normaitek ezin baldin badu, belaunak apoiatu, bai? Belaunak apoiatuta, erreferentzia hartu, eta hemen. Bale? Belaunak apoiatu gabe, hemen. Bai? Oso ondo. 15 errepikapen, 3 serie. Goazen. 3, 2, 1, goazen. Eta vamos, oso ondo. 30 segundoko atxedena egingo dugu beti, bai? Flexioak lantzeko garaian, bai? Lantzen ditugu muskuluak, pektorala, edo bularra, aurreko sorbalda, bicepsa, pixkat, eta tricepsa, bale? Orduan ja, muskulo dexente lantzen ari dira, bai? Bigarren serie. 3, 2, 1, goazen. Oroitu, beti, erreferentzia, bai, sorbaldari erreferentzia. Ez hemen eta ez hemen. Erreferentzia hartu, jaitsi, igo, jaitsi, igo. Ezin bali maizute, belaunak apoiatuta. Bale? Azkeneko seria, eta nik eta zarratzen dugu. 3, 2, 1, goazen. Malau eta 15, bale, oso ondo. Horreko ariketa, ia antzekoa, bai? Flexioak egin ditugu ere, baina horren erreferentzia ez dugu sorbalda hartuko. Posizio hau hartuko dugu. Izena du diamante, bai? Ez horrela, baina pixkat juntuago, bai? Hemen ez, juntuago. Tricepsak lantzeko batez ere, bai? Juntu, eta hemen. Mekanismo berdina, belaunak apoiatuta, ezin baldin behar zuten, bai?
Begira. Ditu. Eta hemen. Bai? Tricepsa lantzeko. Eta hemen berdina. 15 bider 3, 2, 1, ja! Gauza garrantzitsu bat, ez da beharrezkoa jaistea beheraino, bai? Pizkatxo bat. Eta tricepsa ja daukagunean ja gogora ja somatzen dugunean, bai? Ordua gora. Bixeri egiten dizkigu. Hogeita bat segunditxo hauek, pizkateateko, bai? Aprobetxatu, eta disfrutatu entrenamendu honekin. Goazen! 3, 2, 1, gran seria. Oso ondo. Azkeneko serie gaten zegu, ni tricepsa ja gogorra ditu ja. Pixkat soltatu, bai? Eskantxoa aprobetxatu. Lehenengo helburua disfrutatzea, bigarren helburua ariketa ondo egitea, bai? Odola muskulora iristea, orduan garatzea. Oso ondo da, flexioekin bukatzeko, azkeneko ariketa. Azkeneko seria. Horretu referentzia. Eta 3, 2, 1, goaz! Eta amagos. Ale. Oso ondo. Urreko ariketa. Sorbaldak landuko ditugu, bai? Elebazio lateralak eginez. Horretarako, 2 urgoti darko ditugu, bai? Beteta noski. Litro eta errikoak, litro batekoak, nahi zuten bezala, bai? Ariketa. Belaunak pixka flexionatuta. Bai? Elebazio lateralak. Hemen. Bai? Sorbalaten altuera. Ez dugu gomia, eta ez dugu hemen. Bai? Hortxe, nahikoa. Ondo? Oso ondo. Ba berdina. 15 bider 3. 3, 2, 1, ja! Amaika, amabi, amalau, amabos, oso ondo. Desantxo pixkat, bai, relajatu, besoak. Eta horitu, garrantzitsua, arnasa, hartzerakoan, igo. Bai, nire intzitorrela dut da oso ondo tezentzai. Prest? Bigarrena. 3, 2, 1, ja!
Amabitu arnasa, amabi, amairu. Amalau, eta amabost, oso ondo. Oroitu arnasa garrantzitsua bai, mugimenduarekin kombinatu, relajatu orain, 30 segundu hauetan, pizkatzea, behortu, bai, mila besoa ja kargatuta bazeratzea. Eta egotzerakoan, mina sentitu, bai? Sentitu gogortzen nahi gara. Galebazio lateralekin bukatzeko, azkeneko seriea, hirugarrena. 15 errepikapen guazen, 3, 2, 1, ja! Amairu, amalau, eta amabost, oso ondo, nahiago ondo egitea. Eta suabe, eta ez azkar eta gaizki, bai? Kontrolatuta eta suabe. Oso ondo. Oso ondo, bazkeneko ariketan sartuko gara, bai? Bularra ikutu dugu, aurreko sorbalda, bicepsa, tricepsa, zer egin zaigu, korea latuko dugu, bai? Abdominala eta lumbarra. Nola? Plantxa bat eginez. Oso ondo. Plantxa normala izango da, bai? Frontala. 30 segundo, 30 segundo descanso, 30 segundo lana, 30, bai? 30. Bi plantxa egingo ditugu, tamaitu zate emango dugu hau, bai? Prest, 3, 2, 1, guazen. Arnasa, garrantzitsua, bai? Hemenez, bai? Hau da bat bezala, guazen. Amabos. Amar, 9, 8, aguanta, 7, arnasa, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Vale, descanso ondo. Azkeneko ariketa, bai? Azkeneko plantxa. Oroitu, arnasa, plantxa egiten ari garen bitartean, konzentrazioa eta korea aktibatu, gogortu, bai? Txilorra barrura, bai? Prest, 3, 2, 1, guazen. Amabos. Lau, 3, 2, 1, oso ondo. Eta amaitutzat emango dugu zati nagusi hau. Guazen estiramenduekin, deneko estiramendua, bularra, bai? Bularra estiratzen dugu, lehenago bezala. Oso ondo aldaketa. Goiko atala lantzeko ariketa oso onak dira hauek, bai? Azkenean, ia goiko ataleko muskulu guztiak ikutzen ditugu, bai, denak. Oso ondo, tricepsa orain, bularra ikutzen dugu, tricepsa, bicepsa, sorbalda, korea, aldaketa. Bai, azkenean, plantxak egiten ari gara bitartean, baita bizkarra, lumbarrak, goikatal guztia, bai? Etxean egitean dituzute,
Ariketa hauek egunero, nahi dezutenean. Oso goazen hemen. Aldaketa. Oso ondo eta bukatzeko, bizesak estiratuko ditugu, eta besauleak, eta goiko ataleko klase jarraitu hau, bukatutzat emango dugu bai. Espero disfrutatu izatea, aldaketa. Eta asko gustu izatea eta sufriarazi izatea. Oso ondo, bueno hau izan da guztia. Eta oroitu, mugitu etxean.